Naiz eta berandu datorren, etaren desagerpena berri positiboa da. Hala uste dut, eta uste dut Euskal Gizarteak ere hala hartuko duela. Berandu dator zeren duela 40 urte hartu beharreko erabaki baten aurrean gaude. Eta desagerpenak zerbait nabarmen uzten balin badigu da, indarkeri politikoaren frakasoa, bere porrota. Ez du esan nahi, independentismo demokratikoaren frakasorik etaren desagerpenak. Alderantziz, uste dut independentismori indartuta gelditzen dela. Desagerpenak onurak ekarriko dizkio, bakeari eta elkarbizitzari. Baina batez ere presoen egoerari ekarriko diola, onurak ekarriko dizkiolakoan nago. Eta ezker abertzaleari ere bai, zeren lotuki, ertxiki loturik egondan ezker abertzale hori, indarkeri politikoarekin, uste dut zilborreste hori desegin egingo dela eta libreago sentituko dela ezker abertzale hori. Eskatu diate etaren 60 urteak 60 segundotan biltzea. Ez da erronka makala. Astekotan ni hasiko nintzateke etaren amaieraren albistetik bertatik. Izan ere, albiste hori posgarria da inolako zalantzarik gabe. Norberak ipin diezaioke etaren historiari nahi duen adjetiboa. Norberak ere kalifikatu dezake nahi duen bezala. Batzuek diote orain banda kriminal hutsa izan dela. Eta hori nire ustez ez du zerikusirik egiarekin. Eta sortu zen, duela 60 urte, diktaduraren garaian eta diktaduruari aurre egiteko. Gazte idealista talde bat zen, eta EAJ-arekin etzeden ados eta horregatik sortu zen besteak beste. Etaren evoluzioa aztertzeko garaian garaiko marko politikoa eta testuingurua kontuan hartu behar da. Diktaduraren garaiko eta izan zen bat, diktaduraren ostekoa beste bat eta azken hamarkada hauetan izan duguna beste bat. Hori dena kontuan hartu da, bestela egiten diren analisiak beti ere egongo dira nola baita partzelatuta. Baita ere, esango nuke orain eta amaitu eta gero beste testuinguru bat osatu dela, sortu dela eta hori ere kontuan hartu behar da. Biktima guztiei kontuan erreparatu behar zaie, baina baita ere ezin dira ahaztu etaren guruan edo eta ko presoak dauden pertsona horiei ere beren eskubideak ere zapaltzen ari direlako. Egia esaten da sarritan latza eta garratza eta baita ere esan behar dago egiari sozial errespetua kontuan hartu behar dela izan ere egia arimaren ogia ere bada. Lehenik eta behin, esan behar dut, irakurri nuen den komunikatuen, egia esan, iritsu zizaiten, goza diferentek esaten zituela komunikatuen, oain arte ohituta gaudenak baino ez da. Baina, bigarren irakurketa egin nuenen, ikusi nuen, nolabait, biktimak desberdintu egiten zituela, ez da. Alde batetik, sentitzen zuen samina egindako kalteagatik denentzako, baina aldi berean, bakarri barkamena eskatzen zien, nolabait konfliktoan parte hartu ez duten gizon emakumei. Niri horrek iruditu zitzaidan astakeria handi bat hori izatea eta horrelako gauzetan sartzea garaia honetan, ez da? Desberdintasun horiek egiten. Eta orduan gogoratu nintzen, sesinismen uki behar duten hauek, eta Baionan, Jambon egin behar duten ekitaldi horretan dena delakoa. Niretzako askoz ere sinisgarriago dire hor badago talde bat etakideak izan zirenak garai batean. Eta orain justu euren postura da autokritika egin eta nolabait barkamena eskatu zutenak eta niretzako hoien barkamen hori askoz ere sinisgarriagoa iruditzen zait. Ze azken finean komunikatuan azaltzen dena nolabait niretzako da justifikazio bat egin nahi dutela gertatutakoari buruz. Eta nire ustez ez zuen sekula santan gertatu behar gertatutakoa. Eta are gehiago esan nuke, etaren existentzia ere ez litzake izan behar. Guretzako estatuko biktimontzat berri pozgarria da, etaren desagerpenaren albiste hau.
Izan ere, gatazka honen erantzuletako baten desagerpenak pausu importante bat dela iruditzen zaigulako. Min asko eman da gatazka honen baitan, sufrimendu asko eragin da eta jakita erantzuletako bat berriro ez duela bere indarkeria erabiliko zinez garrantzitsua da, ez? Gainera, jakinik eragindako mina aitortzen duela, sentitzen duela esan du, eta importanteena dena guretzako eta askotan errepikatu duguna, oinarri etiko bezala, berriro ez errepikatzeko mekanismoak bilatzeko prest dagoela esan du erakundeak. Guretzako berri oso pozgarria da, eta orain gelditzen zaiguna da gure aldetik, guri dagokigun horri ere erantzun bat ematea. Izan ere, estatuko biktimok ez daukagu oraindik eragindako minaren aitortzarik, sentitzen dutela esan dutenik, ez da egia dakigunik ere ez. Guretzako momentu honetan importanteena da gatazka honen baitan gertatu den guztia jakina izatea, egia osoa jakitea, eta egi hori justizia mekanismo bezala erabili izatea. Ez dugulako sinisten, ez mendekuan, ez gorrotoan oinarritutako justizia batean. Baizik eta benetan, gatazka hau gainditu, ez errepikatzeko bermeak sendotu eta gizarte honetan elkarbizitza bat eraikitzeko asmoz sortutako justizia batean sinisten dugu guk. Euskal Herriak azken 60 urteetan bizi izan duen historia izan da izan dana. Eta hori ezin da zeremonia batekin besterik gabe bukatutzat eman, ez? Ni konforme nengoke zeremoniak lehen azgain zailduko ez balitu gauzak gerorako, ez? 60 urte hauetan etak sarraskeria handiak egin ditu. Eta guzti horiek nola konpontzen diren ez dago garrez. Lan asko gelditzen da egiteko, adibidez argitu egin behar dira, oraindik gauza batzuk iluna daudenak, beste gauza batzuk garbitu egin behar dira, zeatik min asko sortu da, eragin da, eta hori guztiari buelta eman behar zaio. Gero baita ere, esan beharra dago, adibidez, ba, etako presoa beraiek, etari gabe bizitzen ikasi behar dutela, ez? Ibilbide personalari ekin behar diote. Etaren morrontza politikoan hainbat urtetan ibilidan jendeak ere jakin behar du morrontza hortatik alde egiten. Eta etak baita ere gauza asko baldintzatu ditu, ezker eskubi goita be, ez, guztiok ikasi beharko dugu baldintzape gabe gauzak egiten politikan eta beste hainbat alorretan. Eta azkenik azpimarratuko nuke, nik uste dut, 60 urte hauetan etak baita ere kultura bat eragin duela, ez. Eta kultura hortan adibidez, ba, indarkeria errez hartzen, edo zinen lagun-lagun edo etxai-etxai, eta horrelako joera batzu baziren, abanguardiak esaten bazuen egin behar zen, bazegoen alako etika iraultzaile bat, eta horri ezin zaion ez erresan, hori guztia rebisatu beharrean gaude. Esateko eta laburtzeko, gauza asko egiteko, bakoitzak bereak egin beharko ditu, biziklatzeko gauza asko gelditzen da, hondakin asko, horri guztia buelta ematen, denok eskuga bota beharko dugu, baina bakoitzak berea. Eta erakunde gisa, ba, desegiteko erabakia hartzezakela esaten hasi zirenean, edo horretan pentsatzen hasi zen omentzenean, nik alako sentsazio arraroan neukan. Iruditzen zitzaidan erakunde gisa ezin zuela desagertu, ba, bere kideetako batzuk oraindik ere espetxean zeuden bitartean, eta bueno, zentzurretan, ez da, beste edozein gatazkaren konponbidean gertatu izan den bezala, gauza horiek nolabait konponduta beharko zirela utzi erakunde gisa desegin baino lehen. Gero egiarran nik ere bertze begirada bat ezarri diot aferari, eta iruditzen zaidana da, bueno, eta erakunde politiko eta militar bat izan da, eta hartu dituen erabakien ondorio zorain ikusten dudana da, bere helburu politikoak askoz ere gehiago azpimarratu dituela, ba, bitarteko militar horiek baino, izan ere beste batzuek kontrakoa pentsatzen baldin bazuten ere duela gutxira arte, ba, argi gelditzen dena da, ba, prest dagoela jasateko
Gatazkaren aspektu militarrak eta ondorio horiek, eta beraien kideek ere, jasan dezatela, helburu politikoen mesedetan, ez? Helburu politikoak, bere helburu politikoak lehenago lortuko dituelakoan edo modu eraginkorragoan lortuko dituelakoan, hain zuzen ere hartu behar duen erabaki honen bitartez. Beraz, ondorioa da, edo ala iruditzen zaio behintzat, erakunde politikoa eta barruan nabarmen gailendu zaiola erakunde militarrari. Lehenik eta behin oso pozgarria iruditzen zait etaren disoluzioa, ostiralean kanbon gertatuko den ekitaldi hori eskuzabalik jasotzen dut, eta uste dut euskal herritar gehienak ere pozik daudela berri honekin. Bueno, kontuan hartu behar da, azkenean borroka armatua oroar ez dakarrik euskal herrian, baizik eta mundu mailan edo nazioarte mailan aro berri batean sartzen ari dela. Ikusi dugu borroka armatuak herritarren babesa galtzen dutenean, baita ere Hego Ameriketan, Latinoamerikan, oso zaila dela estatua irabaztea, herritarren babesik ez daukazunean. Beraz hori kontuan hartuta, eta pozgarria izanik berri hau, uste dut, bueno, etorkizunera begira, argi eduki behar degula, aurrera eramango ditugun estrategiak irikitzen den aro politiko berri honetan, ba, herritarren babesa eduki behar dutela, eta badakitori zaila dela, alegia, herriten batia geha, baina mobilizazioa eta gatazka politikoak mantentzea, bizirik mantentzea beti da zaila, Katalunian ere ikusten ari geha. Are zailagoa gauden marko edo espazionetan, alegia, Espainiar estatu batean, deriba autoritario batean sartutako estatu batean, nun errepresioa jarraituko duen, violentziak jarraituko duen, seguraski torturak eta violentzia ez zuzena, alegia, pobreziaren bidez edo miseriaren bidez sortzen duten violentzia guzti horrek aurrera egingo du. Eta orduan zentzu horretan, bueno, kontuan hartu behar deguna da, aro berri bat irikitzen dela, etaren amaierarekin, aro zahar bat ere isten dela, edo bueno, horretan gaudela bentsat azken urte hauetan, baina berriro ere, gerra hau ez da berria, gerra hau zarra da, eta orduan uste dut, bueno, hemendik aurrera, gatazka politikoak jarraituko duela, baina guk herritarron aldetik gatazka hori ulertzeko, artikulatzeko eta horren aurka erresistentzia egiteko eta aurrera egiteko estrategia berri horietan, ba, bueno, kontuan hartu beharko ditugula, orain arte ikasi ditugun hainbat gauza, zer ez egin, zer egin, eta zentzurretan oso garrantzitsua iruditzen zait, bueno, azken urtetan ja ematen ari diren pauso guzti horiek herri desberdinetan, elkarbizitzarekiko ari naiz momentu honetan, ez bakarrik elkarbizitza alegia gatazka politiko armatuaren alde batean eta bestean egon direnen artean, baizik eta euskal herritarron artean, inkluso alde baten barruan egon diren hoiek beren artean eta beste aldean egon diren hoienen artean uste ezinbestekoa dela, bueno, erlazioak berrera ikitzea, artikulazio berriak egin ahal izateko, esan moduan aro berri bat irekitzen delako, baina gatazka politikoak hor dirau, errepresioa jarraituko du, violentziak jarraituko du, eta ordan zentzu horretan oso garrantzitsua iruditzen zait, ikusten ari gana ere Katalunian, eta da, bueno, herritarren pertsepzioa eta identifikazioa, alegia gatazka politiko bat dugularen identifikazio hori, eta horren aurrean, denon artean, edo askoren artean, edo gehiengoaren artean, egin ahal izatea etorkizunari begira pauso berri horiek. Hau da, adostuak izatea, esan duten moduan, azkenean, bueno, edozein emantzipazio prozesuk herriaren babesa behar duelako, eta herriak aguantatzen baldin badu, emantzipazioa etorriko da. Senditzen dutana eta pentsatzen dutana ez doaz bat. Enetako eta borroka armatuaren funtzioa baino hainitzez aratago doan zerbait da. Etxearen zaintzalea edo herri zaina. Beraz, senditzen dut, huts bat. Denbora berian, segurniz, eta delako edo ez delako aitzaki guztiak bazterturik, herriunek jakinen duela laneko tresna desberdinekin eta ibilbide
berriak jokatuz, herriunek jakinen duela, denena dugun helbururat heltzen. Egan nahi baita eskualegi bat, geroan eta munduan iraunen duena.